zat izatea bertajun, zerbeza pixkatean, antza puskatik, eta alba lima ligoteo pixkat. Gaurre atea zeate, biden afaldu, zerbezaean, antza pixkatik dezuen, eta goizeko postak dien, eta Julion kotxen, etxeako bide hartu dezue zilo bakarrik. Gaurre izan dizkia guk betiko erak, azte ilusioa parranda aserak, zigarrota gintonik arteko plazerak, baina fallatu ziguk azkeneko zerak, baina fallatu ziguk azkeneko zerak. Saiatzen gaitu norbait mozetik lotzen, eta gaur ere garaiz goazen, tragoa hasi zaidak lepora goratzen. Azkeneko tragoa sobran egongo zen, azkeneko tragoa sobran egongo zen. Azkeneko tragoak sortu dun kaosa, saiatu aiz bilatzen pareja proposa, nik ezin diatase baina ire poza, etzakela ikutu kajakan biosa, etzakela ikutu kajakan biosa. Kotxean kanbioa algenun bat koño, eske ikusten diak bide dena laino, joa nahi zuzen, ire etxeraino, neska bat laionian bi Julio baino, neska bat laionian bi Julio baino. Alkoholak horrelako problemak dakarzki, gu arrimatzen gara goxo azti, hitzak ere dauzkagun loratzeko aski. Ez dut ulertzen guk zer eiten dugun gaizki, ez dut ulertzen guk zer eiten dugun gaizki. Deus egin gabe goten garela gustura, ta horrela ezin da maiterik ingura, ea lagundu zaidak ekartzen burura, nor zen lehenengo balsa egin dudan ura, nor zen lehenengo balsa egin dudan ura. Taze estuasuna bere galderakin, barruraka pentsatzen entzadan arregin, nola esango diot hobetu ez dakin, dantza egin duela bere buruari, dantza egin duela bere buruari. Galdera egin diat ta igez errez diok, gutxi laguntzen dute lagunte bat diok, berriz ere mutil zarrengo gaitu biok, ez naizela oroitzen esaten badiok, ez naizela oroitzen esaten badiok.
naiz ateratzen garen guzerako usaiz, martxa honetan sartu beharko diau apaiz. Naiz da estimazio asko ez izan maiz, iezai apuratu oso jatorra aiz. Iezai apuratu oso jatorra aiz. Baina ik ez nauk inoiz nahian amaiteko, gerritik aneltzerik ez dekpa usteko, baina berandu dekta orain lotaseko, hori nahikoa nian amets egiteko, hori nahikoa nian amets egiteko. Bueno, alaia, ostari hau. Egunero Maialenen etxea heltzea izenen, hor jeisten den Maialen Irribarretxu etxeko ataria, beak hartzen dizkin, ematizkion karta guztik eskun, banaka behirazizkin Irribarretxu, eta gora historiaz hilotzen gaur ez, esanez. Alaia gaurre, Maialenen etxea heldu baiz, eta hor dauken etxen kanpon zai, egunero bezala. Beti zai atarian, bibegi beltz handi, eskutan zer daukadan, begiratuz abi. Baina dena izaten da, penaren atari, naiz lanbidez bihurtu nintzen behin postari, zurekin sentitzen naiz pixka bat tristari. Noiz iritsiko zaidan, ezin dut kalkula, zu egunero zatoz, ta behon deizula. Nik esperantza ez dut, galduko sekula, zenbat ate pasata, zenbat zulo zula, badakit karta horrek bide zaila dula. Beraz bidea ez du eman por zabala, targatik ezin egin ari dio sala. Niretzat bihurtzen da goizero tamala, nire alegina ta zure eginala, seguru helbidea zuzena daukala. Elbidea zuzena, ta zuzendu ia, izango duena da, letra urduria. Ura urrun baitago, azala zuria, irrikatan beroa, nere irudia.
izango da, neri eskenita, Feliperen selua, auspez jarrita. Bator Euskal Herriko txapelketa, gauze jakine da, eta amets, ire etxentzeok txapela, goi usteak nintzen. Atzeko dago hauek saiatu dituk, egun diferentetan ire etxea jun, eta irea lan txapela hori lapurtzen. Baina denak harrapatu dituk. Kontaigu bakoitza zertan, eta nola harrapatu ere. Eta gero, epaitegi guztietan bezala, baten deklarazio entzun osten, besteon deklarazio ere entzun nahi genuke. Ene Julio iluntze baten, edo iluna barrean, gulo geundela geure etxera, sartu zan modu txarrean, lapurtuzun txapela, baina mutil txepela, alderin beharrean, goizen probatzen bilatu nun ispiluaren aurrean. Goizen probatzen bilatu nun ispiluaren aurrean. Ez dut ukatzen nire mengola, txapela jantzi desiran, berdin ametxek zertarako du hainbeste dauzka segiran. Ispiluan aurrean, txapela gailurrean, ta bibegiak dilindan. Bazpare erne ibili zaite, ze ongi gelditzen zitzaidan. Bazpare erne ibili zaite, ze ongi gelditzen zitzaidan. Etxordek ere behin aurkituzun, zein zan kajoi printzipala, gero alde egiten alegindu zan, etxean inor etzala. Kumuneko lehioa, txiki xamar jaioa, hau mutiko zabala, rejatartean angelituzan, xarroa trampan bezala. Rejatartean angelituzan, xarroa trampan bezala. Endai aldera hurbildu eta lapurtzeko zenbat truko, rejatartean harrapatuta txapelai beharko uko. Ez nago txapelketan, ez sinetxipenetan. Hauek ez pena zen lekuko, amets eman zuk badakizuta ez dizudala kenduko. Amets eman zuk badakizuta ez dizudala kenduko. Alaiak berriz timbrea jozun, lapurrentzat ze irauntzat, eta gainera eskeni zitun 30 arrautzat. Han bakarra zegoen
bai, ta honek gehiago nahi, zer den kapritxiosa gauza. Esan zuen hemen bakarra dago, bani banoa zarautza. Esan zuen hemen bakarra dago, bani banoa zarautza. Ba horrela da, ta naiz lotxatzen, ez da esan behar dena, berez ametsek eman baitzidan hasieratik baimena. Lau kendu egainari sentitu nintzen handi, gero ustu zait barrena, rekorra egin nahi nuke eta emaidazu bosgarrena. Rekorra egin nahi nuke eta emaidazu bosgarrena. Maialenek bigarrena nahi, honek eko segitzela, soinu egin gabe anibilizan nola lientzoan pintzela. Etxea itxi gabe, atera zen alare, ta eramatean txapela. Hernanin gero konturatu zan berea falta zuen. Hernanin gero konturatu zan berea falta zuen. Hernanira joan tapala utxik, enuen espero bela, ni orduan txe sentitu nintzan, inuzentea bezala. Ze Euskal Herrikoa zan ekarrikoa, nik bat iguala nuela. Egiz lapurtu nahi niona zan iparraldeko txapela. Egiz lapurtu nahi niona zan iparraldeko txapela. Bueno, Zarate askotan aipatu dut beste behin. Batzea zilek izango da iruditzen zait. Dala gutxi otarminen itzaldi izan zen, han esan zen Zarateko muga hori, gaizkilen mugaldea ere, deitu izan zitzaiola. 1400 urtetik aurrea, alde bat Nafarroa zen, bestea Gaztelaren parte. Eta kontu korrela, Nafarroako gaizkile asko pasatzen ziren Gipuzko aldea, eta Gipuzkoako gaizkile desende pasatzen ziren Nafarro aldea. Ordu netzion euroa ginduik eta orduan bakizuen, gauzek. Beste modu batea ziren. Etxorderi mugatik gertu biziaiz. Eta gaueko 10 inguru hortan, atea jodik anaiak. Nafarro aldetik muga pasatu berri dula eta ea. Gaue ire etxen pasatzea bautea gugen, no? Nafarro aldetik antzatoz oneraino. Nahiago baitut lurra ulengo ura baino. Ta zerbaiten iesi ote zabiltz koño. Kontatuz sortuko du nahiko desengaino. Galderari ez egin ta
asmoz zatoz Gipuzkora. Bai baina ez esatea hobe izango da. Bueno, gauza erdi bana genuke gerora. Negoziatzeko behar genuke denbora. Ze euneko behar duzu traturako. Segun gauza guztia berdin ez dalako. Asmoa egiteko pare bat asalto. Asmo guztiak garbi aitortu beharko. Eikia zarti batzuk falta zitzaizkidan. Gero ekarriko ditut guztiak segidan. Beraz lapurtokia ikusian nigan. Pozik helduko dira berriz kalegiran. Faltan bota zaituzte eta irrikitan daude. Ardiak faltan bota entzun behar haude. Baina lan gutxi izan duzu eurak gabe. Horregatik gabe asko zoe gaude. Eraman beste batzuk ta behingoz pakea. Pasabaldu ezazu behingoan atea. Bueno, eskeniko dizut tarta da kafea. Igual hobea nuke berdikoatea. Beraz egingo dugu bigarreko aldiz. Eta nahiago nuke ongi joango balitz. Hemen segi liteke, segi behin da berriz. Gai hartzailea dabi intentzio handiz. Tarladu egokia naiz pixkat bildurtu. Tablatua ez da hau, santuak baikurtu. Atzera apoiatuta lasai makurtu. Hala ere ezin gaitu santu bihurtu. Santa Barbara horta, santuak goitapen. Batek ez batadura ohartu taltzaude. Horren soinekoaren galantarraren. Erregeren batena, orain bera jabe. Ez nik uste dut zela muñeka batena. Muñeka ere galanta naiz izan zuzena. Pentsa kolore gorria duena. Hainik ere baneuka olako melena. Eta hori ala ere itxura zitzela. Uste zierto pelo edo molatela. Nik uste dela nola bientzoan zintzela. Balio du etxeko alfombra bezala. Nikolako santarik genuen ikusi. Maialene baita torpekatuta utzi. Horri biltze omentzan jan eta jakuzi. Korona eta gutzi, Barbara nagusi. Horri dinere bada bat Santa Barbara. Beraz lehen ibilizan ona eta ara. Nire Santa Barbara bizi naiz baara. Denago santua zen orain mendia da. Orduan nungoa den eliteke jakin. Magina bat viaje omen zuen egin. Ametxe federun da maitatzen dut tintin. Estraperlon da biltza santu zarrekin. Hazin izan ote zan honen miraria. Ezakit baino izango zen zerbait handia. Oial puska bat egin zuen ugaria. Nere
abuztu. Nunbait denon baindun onako gogoa. Gure azken txamparen gerturatuz doan. Nolakoa izango da hauen puzkoa. Santuak baino nahi horko pikondoa. Kantuko tokian dirik ez zaigu geratzen. Eta ez da errexenen bersoak eratzen. 53 barruan da bi ateratzen. Gabe posturaik ez dugu asmatzen. Kontuz ibili amets behatz potoloari. Nik ere trainera hori daukagela jaki. Ni ere mendeoke olako mezakin. Ametsen zapatak lehen ziren urdin. Lehen berdeak ziren dudarik hangabe. Amarrizen joan dira, estugabe. Maialen gritxoiekin pixkat sosa zaude. Ni ondarririk galduzun da guai triste daude. Zapatarik ekarri gauri txurazkoak. Kantatzeko asmoan berso on askoak. Hemen gauzenak daude oso bistakoak. Bertez ez ditut jantzi zulatutakoak. Ta hemendik aurrera zer esango dugu. Sekretuak kontatu da ze apuru. Karkoa dena izan da egi puru. Oain entzulek famatu beharko ditugu. Entzuleak gogotsu etorriak ara. Beste zer eginikan ez bairuten jada. Bazkalduta zehartume goxoa tripara. Exito gutxikoa lehenengo hilara. Atzeko ebordeak beteta sabelan. Bueno hauek jarri dira zabetu bezala. Ingoiko balkoian ere badaudela. Lamanta eta guzi lortu ez dutela. Pipak dauzkate baino ez dira ausartu. Pipakin eliteke elizara sartu. Olako pekatuan nola gauzatu. Ni alare pozik nago ez dut berro hartu. Egi esan kejarik ez dugu bat ere. Zuek divertitzea gendun gure xede. Ta pozik xede hori egin baduzu zeuden. Berriz izango dugu nahiko afede. Kamarak badaude entzuleak gaina. Ta klik-klak hotxa ez alda ikainan. Hoi arantzazuko bat dugu abajaina. Abatzeko modukoik ez dakitzan baina. Ta grabatu omentzun lehenko urtekoa. Repasatzen pasadu orain arteko. Pantailari begira luzatu lekoa. Guk grabatu baino ez aztu aretoa. Gero ibili beharko du gora eta bera. Gaurko gaxo pila hortan bazegon aukera. Hangoian grabatzeko da Santa Ageda. Gero Vatikan ora bialdu kamera. Gehiegi esatea izango da kalte. Beraz ezin dagoan kantuan aparte. Onaino heldu gera hitz batzuk bitarte. Zuei mila esker babo portatu zenate. Besteik gabe, beraien agurrekin. Agurtuko. Naiz
astiro, astiro, ta gaur ere gozatzen egon da Inigo. Hurrengo urtean berdin, berdin du zekiro, ondo irteten denez, hau hemen aldiro. Hurrengo urtean berdin, berdin du zekiro, saioa hemen egin behar da berriro. Zintzo, zintzoa izan da gure, kanturako alegina. Ze bapatean sortu beharrak, eragiten digu grina. Muga-mugako ariketa da, ausartentzako egina. Elitzakena horren ederra, eroriko ez bagina. Naiz herri hontan gure agurrik gehienak, agur altzo esan da alaxe azkenak. Gaur bildu baikaitu elkartasun senak, naizta ez dakizkidan guztien izenak. Bedaiota arribe agur beste denak, inguru honi altzo eman diotenak. Kontzertu eta bertso saio, segi hortan